Horren beste denbora eman eta gero muralaren lerro horizontala, baina ez du pintatu. Bastida estimatua. Harritu egingo zara jakinik horren atxeratuta daudelak lanak. Baina kontua okertzen hasi zen Ama Birjinaren irudia pintatzen hasi nintzenean. 4 aldiz errepikatu dut. Batzuetan nik neuk ez nuelako gustoko eta gotzainagatik besteetan. Azken orduko aldaketak hauek asko korapilatu dute lana. Tira, pintatu nuen lehen burua gotzainak gustuko zuen, baina ez ziren txikiak iruditzen zitzaiola berari, zuhurra, eta Ama Birjinaren irudiaren garrantziaz ohartarazi ninduen fede handiko diskurtso bat emanda. Ez nuen beste erremediorik izan ura handitzea baino. Niri azkenean ez zitzaidan gaizki iruditzen kontua, pintura primitiboan ere irudi bat besteak baino handiagoa izaten baita. Baina hor ez da bukatzen kontua. Konturatu zenean gotzaina Ama Birjina apostoluak baino handiagoa zela esan zidan. Ez dago ondo gizonezkoen irudiak emakumezkoenak baino txikiagoak izatea. Eta gehitu zuen, ahalko duzu irudiak handitu ez da? Niri berdin zait obra 100 aldiz zuzendu eta errepikatzea, baina pena ematen dit lan estropeatzeaz gain gotzaina bera ez dela nire ahalegina hartzen. Gainera, gaixutu nintzen pasaden astean. Agurtzen da eta besarkatzen Arteta.